Leo Sabanako errege aurkeztuko dugu. Eta bueno, Leotaz esan dezakegu ba etxe batean bizi den katua da, katu arrosko bat, errege bat sentitzen dena eta alaxe mugitzen dena etxean zehar. Egunen baten sorpresan bat gertatuko da eta orduan ba burua uste batzuk sortuko zaizkio eta hortekin aurrea komerik izango ditu. Bai, guretzako katuen gan pentsatzen jarrita, bai, baditu bi izaera edo aspaldidanik etxekotutako animali bat da, baina oraindik ene pizti izaera bat edo ikusten diogu eta bi alde horiek uztartzen saiatu da liburu. Batetik testuekin dala telebistan entzungo duena, lehoi batei buruz hitz egiten telebistako saio baten entzungo dugunakin eta irudiekin eta bertan etxekotutako animali bat ikusten nahi dut. Eta jolas horren edo ariketa horren erantzuna izan da Leo liburuxka.